Adinaren presioa nabaritu duzue? Edo 45 urterekin izan zara ama? Nik bai, baina adinaren presioa eta Hori ere pentsatzen nuen, lodiegotearen barkatu. presioa hori Bai. nik jaso dut ez bakarrik kalean, osea, medikuntzako profesional batzuen partetik ere bai. Gero nire erditzea zoragarria izan zen eta esperientzia oso ona izan nuen, baina hasieran, haurdunaldiaren hasieran, entzun behar izan dituen zenbait komentario, baita medikuen eskutik ere, niretzat ez zirenak oso atseginak izan, ez? Azkenean, nik pentsatu dezaket ideala zer den, eta igual ideala izango da, ama izatea 30 urterekin edo gutxiagorekin, eta zure gorputza pisu estandar batean, edo pisu egoki batean egonda, baina haizu hemen bizitzan zirkustantziak direnak dira, eta kito, ez? Eta ordan, bai, nik jasan ditute komentarioak, eta gero kalean ere, esaten dizkizute zenbait gauza, ez? Gero zure umeak 15 urte dituenean zu 60 urte izango dituzu, eta esaten dut, eta beste batek iguale 30 urterekin eukidu umea, eta 40 urterekin hiltzen da, ez dakigu, bizitza kasuistikaz beteta dago, ez? Orduan, ez dakigu zer gertatuko den, bizitzan daukaguna da orain eta hemen, eta bani gelditu nintzen aurdun, zorionez, 45 urterekin, eta nik ume badaukat, eta oso zoriontzua naiz, horrek oso asko postena orduan, ez daukat zertan azalpenik eman, baina eman behar ditut, eta etengabe galdetzen dizute, eta haurdunaldia izan da naturala, edo tratamentoak egin duzu, igual zuri ez dizu inporta, nik zer egin dudan, ez? Min handien egiten dizuna da? Min gehiago egin didate loditasunagatik esan dizkidaten gauzek. Baina haurdunaldiarekin lotuta, bai, hor, ez dakit ekografiak egiterakoan, egia da, koipea badaukazu gorputzan, zailagoa dela umea ikustea, batez ere txikia denean, ez? Baina, horrek ez du esan nahi, zu kamila baten esartzen zarenean, komentarioak egin behar dizkizutenik, ez que aquí hay mucha grasa, ez que venís de cualquier forma, ez que el niño no se ve, eta, komentario batzuk ez dago zertan egin, ni badaki lodi nagoela, nik etxean espiluak ditut, eta bizitza guztian, medikuan joan naizenean, gripearekin, belarriko minarekin, edo sudurra puztu zaidalako, arazoa beti izan da, lodiego naizela. Bizitza guztian, orduan ez dira zu orain ere hori esan behar. Lodifobia da, baina kasu horretan, haurdunaldiarekin lotuta. Bai.